Bueno, egunon guztioi, pixka bajoia izango da orain, trikitizatekan nahi entzutera barkatuko diazue, baina ala jarri naute eta saiatuko naiz, dantza suelto ez detingo behintzat. Baina, bueno, saiatuko gea aldan moduan arintzen. Bueno, kati hauta, hemen, mikro hemen dago, asik ezin naiz mugitu, orduan pixkat zeak ibiliko naiz, baina... Bueno, azteko eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta eskerrik asko berezik Elgoibarko Izarra, Imanol, Kristina, Udaletxea, egin duten lan guztiagatikan gaurko ekitaldia hau antolatzeagatikan eta gurekin kontatzeagatik gaina honetarako, ez? Bueno, kontatuko dizuedana da, askotan errepikatu dugun gai bat. Zein den Euskararen egoera ingurune digitalean edo Euskararen bizitasun digitala, horretaz arituko naiz. Askotan eta askotan galdetzen didaten gai bat delako. Puntuz Fundazioa lanean hasi inenetik Puntuz domenioekin ingurune digitalean, behin eta berriz galdetzen dute eta nola da Euskara interneten, zein da Euskaren presentzia interneten, hau da askotan galdetzen digutena. Eta oraingorako pixkat gaiari beste buelta bat emanez, beste perspektiba batetik azaltzen saiatu nahi. Ispiluaren aurrean kokatzen Euskaren egoera. Azkenean, ez baita bakarrikan Euskara nola dagoen edukiz ingurune digitalean, bezik Euskara nola dagoen baita ere mundu errealen ikuspegitikan. Azalduko dizuet. Oso ibilu de laburra izango, ordu erdian txartelgorria laizte bateako diatek, nik konturatzeako. Testu inguratuko pixka bat zergatik egiten dugun hau Puntuz Fundaziotikan, Puntuz behatokia da horretarako dugun tresna, gaian sartuta Euskaren bizitasun digitala, nire ikuspuntutik edo Fundazioen ikuspuntutik azalduko izuet eta ondorio labur batzuk. Eta denbora gutxi gunez, hasiko naiz. Zergatik egiten dugun hau, testu inguratze hori, ezta? Zergatikan Puntuz Fundazioak, Puntuz domeinua kudeatzeaz gain, Euskararen ingurune digitalaz kezkatzen da. Hor duzue arrazoia, Puntuz Fundazioen plan estrategiko diseinatu genuenean, garbi genuen gure xedea ez dela Puntuz domeinua bera. Guretzat Puntuz domeinua tresna bada. Tresna bada horretarako Euskarari eta Euskal kulturari interneten eta ingurune digital guztiai dagokion presentzia emateko, ezta? Beraz, definitu genituen gure erronkak, eta gure erronka bat domeinuan da noski, beste da gure komunitate oso garrantzitsua guretzat, marka egitea Euskal Herrian zen hirugarrena, eta laugarren hanka bat ere badaukagu horixe, ingurune digitalaren euskalduntze horretan aritzea. Eta horretarako, urte hauetan hainbat eta hainbat proiektu jarri ditu gabian, gaur Manesek kode poesia aurkeztuko du, esaterako, sarean Leirek aurkezten duen irratsaioa da beste bat, eta gaur aurkeztuko dut beste txiki bat, lehen hitza, baino niko esango nuke lehen abiatu genuena eta nagusietakoa Puntueus behatokia dela. Puntueus behatokiaren helburua hain justu horixe da. Euskarak, kasu honetan interneten, Puntueus behatokiak hori neurtzen duelako, Euskarak interneten duen presentzia aztertzea, eta orokorrean internetek Euskal Herrian duen dimensioa neurtzea. Zergatik? Domeinu bat kudeatzen dugu, Puntueus domeinua kudeatzen dugu. Garbi geneukan hasiatikan Punteusi helburu batzuk jartzen badizkiogu, hazkunde helburu batzuk jartzen badizkiogu, eta aldi berian gaina, hiri bagara hitz egiten, Euskara interneten ere dimensio bat izateko edo evoluzio bat izateko lanean ari bagara, jakin behar dugula zein den abia puntua eta ondoren emaitzare ebaluatu, ezta? Azkenean adierazle batzuk zerrendatu erritugu eta adierazle horiek neurtu egin behar ditugu. Hori da behatokiaren helburua. Puntueus behatokiak interneten daukazue, aspaldiko proiektua da, 2015an abiatu genuen, eta urtez urte 2017 arte joan gara neurketa hauek egiten. Gure asmoa da, orain urtez urte egin beharrean gehiago zabaltzea ze, zoritxarrez Euskaren egoera interneten ez da urtez urte hainbeste aldatzen, eta ez zuen horren beharrikan. Hemen dituzue, aztertzen dituen datuetako batzuk. Esaterako, interneteko domeinuan evoluzio Euskal Herrian. Badakigu, 226.000 domeinu daudela Euskal Herriko interneten. Horrek ez du esan nahi 226 webgune daudenikan, domeinu bat ez da beti webgune bat, baina hori da realitatea, badakigu .com dela hipernagusi, .es dagoela ere oso presente, eta .eus hor dagoela borroka horretan, 3. posizio hori lortzeko, ez da? Badakigu baita ere, zein den .eus domeinuen errealitatea, zein den bere banaketa geografikoa. Datu bat emango izuet, ez da gaurko gaia, baina .eusi buruz ere utzia zue pixkat hitz egiten.
.eus domeinuaren banaketa geografikoa esaterako oso lotuta dago banaketa soziolinguistikoarekin. Ikusten badezue, Gipuzkoan du indar gehien, Bizkaian izango litzateke horrengo, eta gero Araba, Iparraldean Nafarroa, horrez, askoz presentzia txikiagoa dauka, eta esan daiteke Euskararen banaketarekin bat datorrela. Mapa batean jartzen badugu, eta gero ikusiko dugu hori ere, antzeko gertatzen da. Tipologikoki ordea, oso banaketa interesgarria dauka. .eus domeinu erabiltzen duten 154ak enpresa direlako. Eta jende askok usten du justu kontrakoa dela. .eus domeinu batez ere, administrazio publiko eta kultura erakundeek erabiltzen dutela. Fijatzen bazarete hemen, tartaren zati urdina guztia enpresak dira, eta gero datoz, euskara eta kultura, hezkuntza, erakunde publikoak, pixkat, esparru guztietan dago zabalduta, eta hori positiboa da. Hau da, behatokiak neurtzen duena besteak beste, gero sartuko gara aurreago euskararen neurketan, hori ere neurtzen du .eus behatokiak. Hau azaldu nahi zuen, jakiteko pixkat zergatik egiten dugun hau, eta nondik abiatzen dugun gure azterketa, eta galdetzen digutenean, zein da euskararen egoera interneten, badaukagula zer esana, ez da? Noa gaira, zein da euskararen bizitasun digitala? Hori da, gaurkoan erantzun behar nuena. Pixkat, erantzun hau emateko ere, 3 gako jarri nahi ditut hasteko mahai gainean. Batetik, euskararen bizitasun digitala neurtzeko garaian, nire ustez eskaintza eta eskaria, bi ateak aztertu behar direla. Hau da, askotan entzun dugu euskararen egoera interneten, ingurune digitalen oso ona dela, Wikipedian ez dakize posizio dugulako, ez dakize bat eduki daudelako, norbaitek erabiltzen du datu bat, oraindik ez da deskubritu nondik ateratakoa euskara dela munduko hizkuntzen artean 33. interneten, ez dakit nun daun ranking hori. Eduki asko izan dezakegu sarean, edo ez, ikusiko dugu hori ere, baina eskaria ere kontutan hartu behar da. Oda, zenbat erabiltzen dugu gero benetan, ez da? Zein da benetan gizartean, pixkat euskaren kale erabilerekin gertatzen dena, ez da? Hezkuntzan badago, baina gero zein da benetako kale erabilera. Nik bi aldagai hauek hartuko ditut kontutan. Ikuspegi kuantitatiboa, baditu neurriak, guk esaterako neurtzen dugu interneten ze presentzia daukan euskarak. Baina ez dago neurtzerik sare sozialetan ze presentzia daukan euskarak. Facebooken zenbat erabiltzen da euskara du. Twitterren badago neurtutat. Twitterren kasua bada, baina Instagram, Facebook horrelakoak ez dago neurtzerik, ez da? Edo erabiltzaileek bisitatzen duten, hori zenbat webgune bisitatzen duten benetan euskaraz daudenak eta zenbat erderaz, ez da? Hori ere kontutan hartzekoa da. Eta gero ikuspegi kualitatiboa. Hau, uste dut oso kontuan hartzekoa dela, nigandik hasita. Niri hau konturatu nintzen, hau prestatzen egin itzela, segunetan eta noiz galdetzen didaten galdera berdin, hau da, zein moz dago euskara interneten, erantzun desberdin ematen dudala. Nire momentuko iritzia edo momentuko dugun egoean, batzutan esaten, superondo, .eus dijoa superondo, eta orduan euskara salbatuko dugu interneten, edo beste batzutan esate, euskara, ez da erabiltzen mugikorretan, ez dakit zer, eta supergaizki dago, ez da? Beraz, ez da iritzi objektibo bat, eta askotan ematen dugun iritzia, datuetan oinarritzen ez dugun eskasontan ere, nigandik hasita, unearen eta baloazioan eraberako izaten da, ez da? Beraz, egin dudan ariketa oso simplia da, hau da, lehen esan dako, eskaria eta eskaintza bilak jarriko ditut aurrez aurre, horregatik deitu diotonei ispiluaren aurrean, eta 3 balorazio plantatuko ditut, hau da, euskara gutxiegi dugu ingurune digitalean, bigarrena, euskara ondo dago, salbatuta dago, edo hirugarren aukera bat, igual gehiegi dago. Egiten duguna gehiegi da, benetan eskatzen digutenerako. Hori da, azaltzen saiatuko naizena. Hasiko gara, gutxiegi. Eskaintzak, interneten edo ingurune digitalen euskara duen presentzian ez du beharrak, ez ditu euskarak edo gizarteak dituen beharrak asebetetzen. Zergatik? Hemen datu bat, lehen esan dudan moduan, .eus behatokiak egiten duen azterketaren arabera, Euskal Herrian ditugu 160.000 webgune inguru. Lehen esan dut, 226.000 domeinu, baina horiek webgunetara ekarrita 160.000 dira. Horietatik 116 bakarrik du euskarazko edukiren bat.
hor duzu gorrizko zati hori, 26.000 webgune daude euskarazko edukiren batekin, 1,6. Gutxo gara euskarazren kale erabilaren pareko datua da. Euskarazko edukiren bat esaten dudanean, izan daiteke webgune osoen 1% dagoela euskaraz. Gure tresnak egiten du neurketa automatiko, detektatzen du webgune batean, euskarak badu presentziaren bat. Igual presentzia da, denda baten ordutegi webgunea da, eta dendaren ordutegia euskaraz dagoela, eta beste eduki guztia gaztelanez. Hori da realitatea, 1,6 badu zerbait. Aldameneko grafikan ikusten dezu hori .eus domeinuarekiko konparatuta garai horretan zeon .eus domeinu kopuru da. Gure ustez, edo gure helburua bada euskaraz dagoen guztia interneten ere .eus izatea. Beraz, hor badugu azkunderako grafika. Eta Euskal Herriko mapa horretan ikusten dezue, euskarak interneten duen presentzia mapan kokatuta, geografikoki. Batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan du presentzia oso handia, lehen esan dudan moduan, .eus domeinuen banaketaren oso parekoa da. Euskarazko webuneak horrela errepresentatzen dira mapa batean kokatuz gero. Hau da realitatea. Nahikoa edo gutxi? Esan dezakegu, eta 6.000 webune euskaraz egotea bada zerbait, hori ere egia da. Interneten volumenari begiratzen badiogu, 1.700 milioi webune daude munduan. 26.000 horiek itxaso horretan oso galduta gelditzen dira, ezta? Baina guk ingurune digitalaz hitz egiten dugu, bizitasun digitalaz hitz egiten dugu, ez interneten presentzia hutsaz, ez gara internetera mugatzen. Hau da, hitz egiten dugunean interneti buruz ere, interneten gauza asko gertatzen dira. Interneten gaur egun mugitzen den trafikoaren 48% bideoa da. Eta lehen eman dizuedan datu hori, 26.000 webgune horiek, ni testuari buruz nintzen. Berez, interneten gaur egun batez ere, bideo trafikoa mugitzen da, 48%. Datorren urterako estimazioa, 82%koa izatea da, bideoaren trafiko hori. Beraz, interneten mugitzen den trafiko hori euskaraz badago? Hor daukazue, Netflixek interneteko trafiko osoaren 1,5 mugitzen du gaur egun. Netflixen euskaraz, usten dut 2 pelikula daudela, asko jota. YouTubeen antzeko zerbait gertatzen da. Eta interneteko minutu batean gertatzen den grafikari begiratzen badiozue, ikusiko dezue hor dauden aplikazio webgune gehienek edo dana dalakoak, ez duela euskararen presentziarik. Baina berriz diot, internetei buruz ari gara eta gu ingurune digitala nahi dugu begiratu, euskararen bizitasun digitala aztertu nahi badugu, globalidadeari begiratu behar dugu. Zergatik? Gaur egun ingurune digitalaz hitz egiten dugunean honetaz ari gara, hau da, teknologiak inguratzen gaitu. Ja, internet ez da bakarrikan mugikorrean edo ordenagailuan dugun tresna hori. Ni autoan igotzen naizenean, jarri dezaket podcast bat, jarri dezaket Google Maps edo egin dezaket interakzio bat ahotsaren bidez. Gure etxetan gailu interaktiboak ditugu non nahi. Batzuk gehiago, bestea gutxiago, baina merkatu hori badator, adimen artifizialaren aroan kokatuta gaude, eta hor, euskarak duen presentzia, ikusteko dago, ez da? Gaur egun, nork ez ditu ikusi ja sistema adimendun hauek. Guk etxean dakagu Google Homeen bat, eta ez dugu erosi. Googleek etxea bidali zigun. Eta ez ni .eus izategatikan. Zineaita ginarri berri bidali zioten beste bat. Googleek doan besterik gabe. Eta aurrek jolasten dute horrekin eta eskatzen diote txisteak kontatzeko eta gauza pilatu dituzte berekin. Baina orderaz. Eta Alexa dago, eta Siri dago, eta beste horrelako 1000 gailu daude. Ez dute euskaraz hitz egiten, ez dute euskaraz ulertzen. Baina hau hasiera da. Ez dakit hau ikusi dezuen, bideo txiki bat jarriko dizuet, ez dakit bideoaren audioa funtzionatuko duen. What's on my grocery list? You have 5 items on your grocery list. What's 20% of $47.50? $9.50. Jay, I've just landed. Mortadelo y Filemon egaten du, baina ez da. Errealitatea da, baina errealitate honek ez du euskaraz egiten. Beraz,
ingurune digital oso hartzen badugu kontutan, zein da euskararen presentzia? Bueno, euskararen presentzia oso mugatua da, ez? Eta horretarako behar dugun teknologiak ere, garapen bat gara. Uste? Hor ja sartu daitezke bigarren hitzaldi paralelo batean, burujabetza teknologikoaren inguruan, baina seguru gaur ateratzen dela gaia, burujabetzarena ere bai. Hau da 2012ko azterketa bat, Metanet sareak egin zuena, euskararen hizkuntza teknologien errealitatea neurtzen zuena, eta ikusten duzuenez, euskara hemen kokatzen da. Under supported, danger of digital extinction. Hori izan, errealitatea. 2012tik gaur egun arte euskararen teknologiak garapen gehiago izan du, itzultzaile automatiko hobeak ditugu, baditugu bestelako teknologia hobeak, baina nik esango nuke oraindik ere neurketa egingo balitz, salto ere ez litzatekeela izango hain handia. Dana dala. Adierazi nahi nuena da, ingurune digitala oso azkar doa, evoluzioa inoiz baino azkarragoa da, euskara horra egokitzeko ja ez gara hitz egiten bakarrikari edukiak egon behar dira interneten, teknologia eremu oso bat egon behar da zabalik, eta ez da inerrexea horra iristea. Beraz, gutxiegi, ez da? Euskarak duen presentzia ingurune digitalean, ez da daiteke oraindikan ere bultzada handia behar duela, eta bultzada hori batez ere guk egin beharko dugula, bestela kanpoan ez dute guretzat egingo. Baina depende ze optikatik begiratzen den, edo ze perspektibatik, askotan esan da nahikoa dela, lehen jarri dut adibidea, askotan entzun denik euskara interneten 33. posizioa betetzen duela munduan. Bueno, aditu baten hitzak ekarri ditut kasu honetan. Aditu oso ezaguna gaina, Andras Kornai, iaz etorri zen hitzaldi bat ematera, berrian egin zioten elkarrizketa bat, eta beak bere ikuspegitikan Andras Kornairen ikerketak linea honetan kokatu dira. Bere esanetan, interneten edo ingurune digitalean presentziaz duten hizkuntzek desagerpenerako joera dute. Oso kontutan eduki beharreko zerbait da. Eta, bere datuen arabera, hizkuntzen 85% ez dauka presentzia egokia interneten. Beraz, 85% hori desagertzeko arriskoan legoke Andras Kornairen hitzetan. Berak esaten zuen, euskarari buruz galdetuta, bere ustez euskararen egoera ona dela. Euskara esparru digitalean osasuntsu ikusten duela. Besteak beste, Wikipedia jartzen zuen adibide moduan, askotan jartzen duen adibidea, Wikipedia, Euskal Wikilarien elkarteak egin duen lanaekin, eta komunitateak egindako lanaekin ikuste badala adibide oso esanguratxo bat. Euskarak oso presentzia ona du Wikipedian, hizkuntza nagusien artean dago, eta hazkundea gorantz dijoa, ezta? Are gehiago, beste fenomeno bati buruz galdetzen zioten Andras Kornairi, bere beste termino bat, goraldi digitalarena. Berreskuratze fase horretan dabiltzan hizkuntzena. Eta goraldi digitalaren oinarri bezala komunitatea jartzen zuen Andras Kornaik. Justu nik usten dut hori dela euskarak duen indargunerik nagusienetako bat. Urte hauetan egin duen garapen guztia, alor desberdinetan. Bai edukian, Wikipedian, bai ezagutzan, bai teknologian, justu komunitate oso implikatu bat izan duelako, eta gaina komunitate oso eguneratua eta oso berritzailea, ezta? Utzi da zue guri buruz eritzeiten, .eus domeinua komunitate horren adibidea da. Hau da, .eus domeinuaren sorrea komunitate horren bultzadat izan zen, eta egia da baita ere, euskarak domeinu bat izatea, beste hizkuntzak askok ez dute domeinu bat sarean. Ez hizkuntza txikiek ez, baina hizkuntza handiek ere ez dute, kasu askotan domeinu bat bere garapena eta bere sustapena egingo dutena. Beraz, komunitatearen garrantzia hor dago, guk komunitate hona daukagu, beraz, goraldi digitalari buruz hitz egin daiteke eta euskararen egoera, ontzat ere jo daiteke aditu baten hitzetan. Eta hirugarren neurketara pasako naiz. Agian euskara gehiegi ere on daiteke, segun ondik ikusten dugu. Hasieran esan dugu, oraindik edukia eta teknologia falta zaigula euskara behar duen tokira eramateko. Baina esan dizuet baita ere, eskaintzari buruz bakarrik ez nintzala arituko. Nun dago eskariaren atala, baditugu tresnak, badugu edukia, baina gero konsumitzen da, erabiltzen da, badago interes erreal bat gaur egungo gizartean horrekiko, ez da? Agian egiten dugun guztiak ez du behar duen
publikoa, edo publikoak ez dio behar duen, edo gure ustez merezi duen arreta eskaintzen, ezta? 226.000 domeinu daude Euskal Herrian, baina .eus 10.000 bakarrik dira. Bai? Bueno, agian gaindimensionatuta daukagu guk. Bueno, adibide batzuk jarriko dizkizuet. Islandieraena, uste dut ja oso ezaguna dela, baina ez garelako ari bakarrikan gure kasuan bezala hizkuntza txiki bat buruz. Lurralde bateko hizkuntza nagusi bati buruz egiten dezakegu. Islandiera, Islandian, noski, hizkuntza nagusia da, baina inglesaren sarrera hainbesteko izan da lurralde horretan gazteek eta gizarteak oroar inglesa hain barneratuta dutunez eta ingurune digitalak hainbesteko presentzia duenez, inglesak aurre hartu dio islandierari bere lurraldean bertan. Eta hitz egiten dute estintzio digitalari buruz. Hau da, islandierak desagerpena biziko duela saretatik bertako gazteek sareetan erabat inglesa erabiltzen dutelako. Bai edukia sortzeko garaian, bai konsumitzeko garaian ere. Eta islandierak ez duelako presentzierik interneten ez ingurune digitalean ere. Beste datu bat ekarri dizuet. Piskat parekatzeko sareetako mundua eta kaleko mundua. Hau da, munduko hizkuntza nagusia txinera da, bigarrena gaztelania, hirugarrena inglesa, hiztun kopuruari dagokionez, baina sarera salto egiten badegu, webgunetan dagoen edukian, ikusten dezue, inglesa erabat gailentzen da, ezta? Gaztelania esaterako hemen egongo litzateke, 5%, bigarren hizkuntza da kalean. Hau da, ezin ditugu parekatu ingurune digitalean hizkuntzen erabilera eta kalean hizkuntzen erabilera. Ez dira gauza bera. Euskarara etor gaitezen. Lehen esan dizuet, gu badaukagu proiektu txiki bat, internetere lehen hitza euskaraz izenekoa. Proiektu hau lankidetzan garatu genuen Kodesintas, Kontseilua eta ikastolen elkarterekin ere. De hecho, erentzi bada, Kodesintasek duela urte asko garatutako nabigatu euskaraz kanpaina hartatik, ez da egite ezagutu zenuten. Proiektu honen helburua oso sinplia da. Erabiltzaileok gure gailuak euskaraz jartzea. Zergatik? Esaterako Android mugikorrak. Hemen zenbate daukazue Android mugikorra. Eta euskaraz, ez zadetela ginona. Ez zadetela ginona, euskaldun konprometitu eta interesatuak zadetelako. Baina, proiektu honekin lortu nahi genuena horixe zen. Hau da, jendeak, gailuak, Android gailuak eta bere interneteko nabigatzaileak euskaraz jartzea. Zergatik? Esaterako Androiden kasuan beste aldean dagoena entzuten Google delako. Android ez dugu guk euskaratzen. Googleek euskaratzen du bere diruarekin eta bere interesarekin. Noiz arte egingo du? Ikusten duen arte ez dagoela publikorik. Oso sinplea da. Gure datuen arabera, mugikorrak euskaraz dutenen erabiltzaile kopurua 103-aren bueltan dabil. 103 gure gizarte volumena kontuan hartuta. Beraz, pentsa ze volumena tasari garen. Interneteko nabigatzailera jotzen badugu, are okerrago da datua. Lehen hitza aplikazioaren bidez, egin genuena da, oso goza sinplia, aplikazioa garatu mugikorra euskaraz jartzen dizuna, lehen hitza.eusen ikus dezakezue, eta horrelako plugintxo bat garatu, nabigatzaile ere euskaraz konfiguratzen dizuna. Horrek ez du esan nahi behartze zaitula euskarazko dukea konsumitzera. Egiten duen gauza bakarra da, euskara dela zure hizkuntza lehen etxia, eta orduan beste aldean dagoen zerbitzariari hortaz informatzen dio, ezta? 3.700 gailu aztertu ditu aplikazionek, aplikazioa instalatzen dezuenean aztertzen du baita ere zure gailua 6 hizkuntzatan zegoen lehen, jar daiteken ala ez euskaraz, eta jartzen baduzun, edo ez duzun jartzen. Eta informazio hori gorde egiten du gure datuetarako. Begira datua. 3.700 gailu aztertuta, euskaraz jarzitezken 165, kopuru garrantzitsua da, 2.000 gailu euskaraz jarzitezken, baina aplikazio instalatu ondoren, euskaraz jarri zutenak 800 izan ziren.
2008-etik 800. Euskalduna naiz, interesa daukat, aplikazioa instalatu dut gailu euskaraz jartzeko, baino hala ere, bi herenek atze egin dute. Zergatik? Hor dago galdera. Oen dela gutxi Jaurlaritzak HPSek urrats bat eman du eta Jaurlaritzako ordenagailu guztiak euskaraz jartzeko eskatu dio egieri. Orain arte, Jaurlaritzan ordenagailuak gaztelania zeuden, eta norbaitek euskaraz nahi basun eskualtxatu behar zuen. Urratsa eman dute, basan garaia, alderantziz egiten ari dira orain. Euskaraz jartzen dute eta gaztelaniaz nahi dunak eskualtxatu behar. Aurrekoan esate ziguten, asko direla eskualtxatzen duten funtzionarioak eta esaten dutena. Nik gaztelaniaz nahi dut, funtzionario euskaldunak. Beraz, hau da gure realitatea da. Erabiltzaileak ez gaude kontzientziatuta zein garrantzitsua den gure gailuak, gure nabigatzaileak euskaraz erabiltzeari buruz. Beraz, bueno, Andres Korneira bueltatuko naiz. Beak esatezun, garrantzitsua da online baliabideak hizkuntza guztietan eskuragarria egotea, baina horrekin ez dugu ezer lortzen. Lortu behar duguna da, benetan, horren atzean prestatuta den hiztuna, komunitate hori, sortzaile komunitatea badaukagu, baina kontsumitzaile komunitate bat ere behar dugu. Jendea aktibatu behar dugu, kontzientziatu behar dugu, ezta? Agian, eskaintzen dugun teknologia, eduki eta hori guztia, ez da gutxiegi. Agian gehiegi da dakagun interes maila ikusita. Bueno, ondorioak, nire ondorioak, euskarak badu eskaintza sarean. Ondorioak ez dira negatiboak. Nik usten dut, euskarak duen tamainarako, duen komunitaterako oso presentzia hona dauka, teknologia hona dauka, edukiak ditu, eta gainera aurrera egiteko politikak, estrategiak eta bideak ere baditu. Aurrera goaz. Baino, ez da nahikoa, lehen esan dakoagatik, ingurune digitala oso azkar aldatzen ari da, aldaketa hori ez dago gure esku, multinazionalen esku dago, eta horra iristea oso zaila da, baina hor lan egin behar dugu, benetan euskarak horregotea nahi badugu. Erabiltzaileak dira klabea, erabiltzaileak trebatu egin behar ditugu, komunitate digitala aktibatu egin behar da, bai erabileraren aldetik eta baita sorkuntzaren aldetik ere, sortzaile digitalak behar ditugu, eta beti esaten dana, bereziki gazteak, ezta? Bereziki gazteak jarri behar ditugu linea honetan, behaiek direlako egunero teknologiarekin dabiltzanak, eta gaina, ni horrez naiz aditua, baina ni dudan esperientziatikan, esan guke, beraientzat hizkuntzaren gaia gardena dela, ez diote garrantzirik ematen zein hizkuntzatan ari diren sareetan. Eleanitzak dire eta berdin zaie batean zein bestean aritu. Eta simpleki hori, benetan euskararen bizitasun digitala bermatzeko urratsak eman behar ditugu bi atalak, eskaria eta eskaintza, bi aldeak hartu behar ditugula kontutan. Ez da nahikoa politikak egitea, eduki eta teknologia gehiago egiteko, politikak egin behar dira baita ere jendea trebatzeko eta komunitate hori aktibatzeko. Hoxe, bengoz txartel gorririk gabe amaitu dut. Eskerrik asko. Eta hemen, honetaz ni baino gehiago akin jendea bagoenez ere, lasai egin komentarioak. Inork interesa baldin badauka, aurkezpena deskargatzeko dauka, eta honen inguruan artikulu oso bat soziolinguistika aldizkarian ere hortxe lotura. Herenek atzera egin zutela eta aipatu duzu oso kuestio interesante bat, zergatik. Zuk baduzu hipotesi personalen bat? Bueno, badaude datu batzuk. Dato, jendearen erantzunak, ez da? Zuk mugikorra euskeraz jartzen desunean, horrek ez dizu bermatzen mugikor guztia euskeraz da honekan. Esaterako, WhatsAppa ez dago euskarotuta. Ordon, jendeari WhatsAppa inglesez gelditzen zitzaion, interfazea. Horrek jendeari, esatezu, eske WhatsAppa inglesez dakat. Inork WhatsApparen interfazean hizkuntzari begiratzen dio. Mezuak begiratzen dituzu, ez konfigurazioa nola daun, ez da. Badago jendea horregatikan esadezuna ez, nahiago dut atzera egin. Edo Google Mapsen, kasuren batean ere entzun dut, Google Mapsek gero ez dizkiola ahotsez instrukzioak ematen euskara ez duelako txertatuta. Niri esaterako Google Maps nik mugikorrean autoan erabiltzen dut, Google Mapsez Android autoren kasuan, emate izu aukera bat, WhatsAppak jasotzitu zunean entzun egin ditzakezu.
Nik mugikorra euskaraz dudanez, nik playri ematen diot, eta nahi WhatsAppak ez dizkit irakurtzen. Egunen batean istripu bat eukiko dut WhatsAppak irakurtzagatik. Orduan, muga batzuk sortzen dizkizu. Muga horien aurrean jendeak esaten du, nahiago dut, hizkuntza nagusi batera, pasa, ez da? Ikusten dut, atzera egin baino, aurrera egin behar dugu, muga horiek egin ditu, eta lortu WhatsApp ere euskaraz egotea, eta gauza horiek ahotsa ere euskaraz integratzea teknologia horietan, baina hori da. Bueno, hori da, arrazoietako bat. Bueno, puntkatek badauka behatoki bat, eta puntkaten behatokiaren datuak normalian zentratzen dira guk ezagutzen duguna behintzat, justu domeinua bera eta webgune kopuruan, eta hizkuntzaren presentzian ere badute hori. Han hizkuntzaren presentzia askoz normalizatuago da, askoz areatuago da. Ez dakat datu zehatzikan emateko, baina justu puntkaten webgunean, behaiek ere badute behaien behatokia eta hor ikus daiteke. Domeinoaren datuak horiek oso garbi dazkat buruz, hizkuntzarenak ez, baina domeinoaren evoluzioa esaterako askoz handiago da. Gaur egun 108.000 domeinu inguru dituzte sarean. De hecho, puntkat Espaini osoan da gehien saltzen den domeinuetako bat, bere merkatuen barruan. Listo? Venga, eskerrik asko.